Beno, konkiseko azken atalaren ostean hainbat galdera ditugu eta horregatik gaurkoan kalera etorri gara hainbat galdera egiteko. Seletaren trampak, bai ez, hori da jakin nahi duguna. Eta Manu, ze Manu kapitain da. Bueno, venga, guazen galdetzera. Nola ikusten duzu Manu kapitain moduan aurtengo edizioan? Nahiko desastrei esan, gaina oso gaizki hasi izan, zuzenen ja lesionatuta. Ez da hit, nun espero aurten ja Manu, nia pentsatzen Manu konkisetik jubilatu marko lukela. Gaina tokatuan taldeekin oso potentea dela mutilen taldea, bentsat lastra bezala, bentsat atzo ikusi zen, lastra bihurtu zela, eta bueno, mendikan aurra ikusi merko nolega, baina egin bat lastra bihurtuko ne uste. Manu berez kapitain hona dela, kapitain bezala, fisikoki igual ez da egokina konkiseako. Pues ez dago oso modu honean. Fisikoki agian, Ez dakit, ni beti ikusi bastante torpe. Ja, niri ez gustatzen ez kapitain modun, gainera ustot proba izan zala pixkat ez zula perjuikatu zula taldea, baina bueno, ez dakit, niri eske Manu ez gustatzen, osea. Nire ustez ja beste programa bat, eta jaitxea jungo. Horreko bat. Antzerki ere igual pixka ditu batzutan, ez dakit. Abantaia matzu lortzeko igual batzutan antzerki ere iteula. Bai, nik uste utzi beharko dula, osea, ja taldearen onenerako. Bueno, eta hori Manu kapitain moduan, baina Seleta ere kapitain da. Seleta batzuk nolakoan, beti deituelako gauzak. Ez desan espero nula, baina banekin Seleta egon da zeze gertatuko zara. Merezita edo gehiagizkoa izan zen? Ez nik merezitakoa izan zara. Garbi ikusi izan ikustezula, nahiz eta antifaza oiken nintzula eta ikustezula garbi gatu zen, orduan berez trampa horre gontzan, eta zigorra berez normala da. Zulo irikitzen esagatu zela ikusi izan, nahiz eta hori etzuen aipatu, baina bueno, trampa intzitulan armena zen da, zigorra ni uste justua. Trampati dala Seleta, uste duzu? Bai, pixkat bai, ikuste dut pixkat hor. Osea, ona da trampak egiten, baina bueno, gero harrapatzen dutenean pues ikusten da. Claro, baina zuk ere egitekotan aukera bat zenu, trampak egingo zen dituzke. Bai. Men uste duzu Seletaren aldeko azeala, ezta? Seleta hilo, amigo, Seleta hilo, vale. Eta orduan zuk uste zu trampak intzitula edo ez? A ver, bai, pero no pasa nada. Te lo perdonas. Bai, irudietan ikusten dela maskara kenduta eukala, baina ez dakigu zoriz izan zen, berak kendu eban nahita. Ni hasieratik uste nun kenduko zietela proba. Bera da oso nerviosoa eta talde horrek nervio asko ere dauka, orduan behar du norbait mas Non ikusten duzu Seleta beto? Neskekin edo gorriekin? Seletak ja urte asko egin ditu ja kapitain modun, osan nik jazai beste batzuei utziko nien aukera. Trampak egin zituen, pero zigorra handia izan zen. Gehiegi izan zen uste. Igual hobeto kentzea janaria, hola. En vez de igual azken posto jartzea, zerbait kentzea taldeari.